Kaixo, egingo dugu orain inferentziako ariketa, bale? Belau ariketa da izango litzateke. Hiri jakin bateko gazteek asteburu batean egiten duten gastua aldagai aleatorio bat da, eta mu batazbesteko ezezaguna eta 6 euroko desbideratze tipikoa dituen banaketa normal bati jarraitzen dio. Orduan badakigu aldagaia dela gazteek egiten duten gastua, eta aldagai honek jarraitzen du banaketa normala, mu izango litzateke ezezaguna, buruketak esaten duen bezala, eta desbideratze tipikoa izango litzateke 6. Orduan, irakurriko dugu lehenengo galdera. Zorizko lagin simple bat aukeratu da, eta ikusi da batazbestekorako konfiantza tartea, hau da, murako konfiantza tartea, 24,47, 26,43 dela. 185ko konfiantza mailaz. Kalkulatu laginaren batazbestekoaren balioa eta hautatutako laginaren tamaina. Orduan, hemen garrantzitsuena da ulertzea zein dan ematen diguten informazioa. Hau da, hemen esaten digutenean batazbestekorako konfiantza tartea 24,47, 26,43 dela 185ko konfiantza mailaz, ulertu behar dugu esaten digutena dela mu egongo dela tarte horren barruan, momentu bat, 26, 43, 185ko konfiantza mailagaz. Hau izaten da kalkulatu behar izaten duguna. Hau da, mu batazbestekoa ezezaguna denean, orokorrean galdetzen dutena buruketetan izaten da murako konfiantza tarte bat kalkulatzea, mu estimatzea, bai? Baina kasu honetan emaitza ematen digute, ja tartea ezagutzen dugu. Orduan, zein da tartea kalkulatzeko erabiltzen dugun formula? Hemen duzue, bai? Hau izango litzateke erabiltzen dugun formula muren tartearen beko muturra kalkulatzeko, eta hemen dugu erabiltzen dugun formula goiko muturra kalkulatzeko. Orduan, ikusten dozuen bezala, tartea oinarrituta dago laginaren batazbestekoan. Momentu bat, egingo dizuet aldagaiaren kanpana eta salduko deutsuet hobeto. Hau da, nik muren tartea kalkulatzeko, kasu honetan muren tarteak ematen du 24,47 eta 26,43, hau kalkulatzeko egiten dut. Laginaren batazbestekoa ken atal hau dela errorea, eta laginaren batazbestekoa gehi errorea. Horrek zer esan nahi du? Hemen erdian daukadan parametroa dela laginaren batazbestekoa. Orduan, tarte honen erdian dagoen balioa kalkulatu nahi baldin badut, egin beharko dudana, logika hutsa da, egin daikedana da, bi hauek gehitu eta zati bi. Orduan, bi hauek gehitu eta zati bi, edo bestela, bien arteko keinketa egin, zati bi eta gero oneri gehitu. Ez dakit, modu askotan egin daiteke hau da pizkat logika erabiltzea, baina nire ustez errezena da, bi mutur horiek gehitu, 24,47 gehi 26,43 eta zati bi. Eta ematen du 25,45. Hau da, hemen erdian daukagun balioa da 25,45. Orduan, ja ezagutzen dugu laginaren batazbestekoa, kalkulatuta daukagu. Orain kalkulatu behar dugu hautatutako laginaren tamaina, hau da, n, laginaren tamaina izango litzateke n. Orduan, zer egingo duguna? Hartuko dugu beko muturra edo goiko muturra nahi dozuena, adibidez beko muturra hartuko dugu, 24,47. Eta zer da 24,47? Hemen dagoen guztia. Orduan, berdinduko ditugu. Momentu bat, beste kolore batekin egingo dut. Orduan, geratuko litzaiguke 24,47 berdin. Momentu bat, hemen dago. Laginaren batazbestekoa dala 25,45, ken zeta alfa erdi, eta kasu honetan 185ko konfiantza mailarekin gabiltzanez, zeta alfa erdi izango litzateke 1,86, bider sigma zati erro-n. Sigma da 6, zati erro-n, hor dugu gure parametro ezezaguna eta kalkulatu beharrekoa, n, bai? Orduan, orain egin beharko duguna izango da, hasi beharko gara gauzak mugitzen alde batetik bestera, n bakandu arte. Orduan, egingo dugun lehenengo gauza izango da, hau pasatuko dugu beste aldera, horrela negatiboan egotetik pasatuko da positiboan egotera, eta hau pasatuko dugu alde honetara kentzen. Orduan, geratuko litzaiguke horrela.
Pixka bat gehiago garatu dut, baina, ikusten duzuen bezala, pasatu ditugu bi elementu hauek mugitu ditugu lekuz, eta, jarraitu dugu garatzen, bai? Bi hauen arteko kenketak ematen du 0,88, eta orduan egin duguna izan da RON ona pasatu biderkatzen, eta 0,88 pasatu zatitzen, bai? Eta azkenik erroak entzeko asmoagaz, egin duguna izan da berbi, bi aldeetan, eta orduan ematen digu laginaren tamaina izan behar dela 154koa. Bai, orduan, lehenengo galdera ja erantzun da. Gaurkoaz orain B atalarekin, hurrengo diapositiban. Tamaina 59 duen beste lagin bat aukeratu da mu zenbatesteko. Zenbatesteko uste dut esan nahi duela estimatzeko. Kalkula ezazu zenbatespen, kalkula ezazu estimazio horretarako egindako errore maximo onargarria 197ko konfiantza mailaz. Orduan eskatzen digutena da errorea kalkulatzea, baina kasu honetan laginaren tamaina izango da 59 eta konfiantza maila 197. Errorearen formula jarriko dugu hemendik, baina aurreko diapositibatik datorkigu, bai, aurreko diapositiban erabili dugun formula bere izango dalako, da zeta alfa erdi bider sigma zati erroen, orduan, sigma ezagutzen dut, da 6, jarraitzen du 6 izaten, eta erroen oraingoan izango litzateke erro 59, bai? Orduan, ezagutzen ez dodan parametroa da zeta alfa erdi, baina kalkulatu dezaket, konfiantza maila ezagutzen dudalako, 197. Zelan kalkulatzen da? Aurreko bideoetan azalduta dago, baina, egingo dugu. Begira, egingo dut, normal tipifikatua irudikatuko dut, gutxi gora bera. Eta orduan, badakigu erdiko balioa dela 0, bai? Orduan, 197ko konfiantza maila duen tartea, gutxi gora bera izango litzateke hau, hemen barruan usten dugu 197ko konfiantza maila, eta zeta alfa erdi izango litzateke hemen tartearen goiko muturra. Orduan, zelan kalkulatuko dugu hau, begira. 197 izango litzateke konfiantza maila, hau da bat ken alfa, 0,97. Horrek esan nahi du, alfa izango litzatekela kanpoan geratzen den probabilitatea izango dela 0,03. Eta orduan, hemen usten dugun zatitzoa izan beharko litzateke alfa erdi, hau da 0,015. Zer esan gure da honek? Begira, momentu bat, Alde honetan, hemen, zati honetan dagoen probabilitatea baldin bada 0,015, hemen hau danak balio beharko du batken 0,015. Hau da, 0, momentu bat, minus infinitotik onarte, hemen alde honetan usten dugun probabilitatea izan beharko litzateke 0,985. Hau da, nik badakit, zeta alfa erdi baino txikiagoa izatearen probabilitatea izan behar dela 0,985. Orduan, nik orain bilatzen baldin badot balio hau taulan, ikusiko dozue zeta alfa erdiren balioa izan beharko dela, momentu bat, 2,17. Orduan, balio honekin egingo duguna izango da errorearen formulan ordezkatuko dugu 2,17 bider sigma 6 zati erro 59. Eta honek ematen du 1,86. Beraz, errore maximo onargarria 197ko konfiantzarako izango litzateke 1,86.